Eta, zehazki, zein dekire lana? Basekiat ibiltzea izela holtzak, barkila jartzen, txukun jartzen, baina nundik hasteaiz? Nundik hasteaiz hau denak kudeatzeko zerrekin hasteaiz? Gu normalian talde batek deitzeziak eta esateziak, behitu, urrengo urteko birarako nahi diau tematika honen inguruan eszenatoki batei forma eman, eta nundik hasiko gaitu, imaginau, esatezi dute, nahi deu espaziontzi bat izatea. Orduan gu estudioan jartzea, eta behitze dugu, espaziontzi baten forma nola aldio eman eszenatoki bati. Estrukturak borobila jarriko ditugu, eta barruan jongo aldi maginan bezala ingo dugu. Pantalla izatea adibidez, espaziontzian, lehiatila edo... Eskotila, lehiatila, bai. Eta hola aztegea, orduan argiakin pixkat diseinatzen da jartzea, eta aurrenengo feedback bat eukitze dut taldiagin, manaiagin... Aber gustatu zako, no ez? Aber nondik noakoa. Eta horren inguruan, aztegea argi programazio batzuk iten, edo... Eta argi programazio hori, orduan, dana programatzezu, ezta? Argia jartzituzue, bafia jartzituzue... Bi sekzio ezberdin dira, guk argia jartzitugu gure estudioan, eta gero soinu... Teknikari batzukin iten dezu lanare bai. Behaien arluan itegue hori, eta hoxe. Eta gero ja behin dana martxan da hola, ekipoak eta hartzea, normalian Madriden pabelloi batian eita dana montau. Eta horriz, benetako tamainokin iten deko, edo txikiagoa sumeau? Irudimentziotako programa batekin ite du dana. Eta guk estudioan programatze dugu irudimentziotako software batzukin, da ikuste dugu zuzenian nola geldituko zan. Eta oso realista ikustea, eta bueno... Oso kreatibo, gau orduan ez da, Bai. Gu beti esate dugu gala unos diseñadores de interiores, baina de escenarios. Bai, nik pentsatzea, sukaldea bezala. Sukalde bat diseinatuko jo, baina azkenian nire xarma eman berdiok, o xarma taldiak eman nahi dikenare, bai, ez da? Ire toke hori. Gero, taldiak askotan deitzea ire lana beti berezia alako, edo ire lana gustatzea alako. Ikusi hilako beste holtzetan, ire lanak, eta gero bakoitzak sakau gure toke ezberdintasun hori, ez? Eta horixe, eta gero ite deuna da hori pabello baten montatze dudana, ensaio batzuk itea, eta ja zuzenen jiran. Eta gero ni talde batzukin ja jiran, jute naiz. Osea, ia teknikari bezala ere bai behaiekin jute aiz.